Euskal Herriko hainbat elkartek deiturik mobilizazioa egin dute barda mugen irekiera aldarrikatzeko. Herritarrek Hendaia eta Irun arteko oinezkoen zubiko esiak kendu dituzte etorkinek jasaiten duten egoera salatzeko. Egunon ikusentzuleo, gaurko saioan atzoko mobilizazioaz gain Elkar Web proiektuaren berri emango digu Nerea Olaso lankideak. Eta horretaz gain, Ajnoa badiren Euskal Samusak ere ezagutuko ditugu, ongi etorri! Mugak apurtu zubiek eraiki lemapean hamarnaka herritar mobilizatu dira Hendaia eta Irun arteko mugan. Mobilizazio bat abiatu da Hendaiako tren geltokitik eta bestea Irungo fiko batik, oinezkoentzat etxia den zubian elkartzeko. Bertan herritarrek eskuz esku zubia etxia mantentzen dituzten esiak kendu dituzte. Elkarretaratzearen bidez mobilizazioa deitu duten elkartek migrazio politika arrazistak sortutako kontrolak salatu nahi izan dituzte. Gaurtik aurrera, Frantziar estatuak Irun eta Hendaia arteko mugak beste 6 hilabete mantenduko dituela itxita. Azken urte hauetan, Frantziak Irun eta Hendaia arteko kontrol zorrotzak egiten ditu aitzakia faltsuak erabilita. Terrorismoa dela, COVID-a eta orain Ukrainako gerra. Argudi hoiekin, Frantziak bere kontrola arrazistak mantentzen ditu 6 hilabetero. Pertsona migratzaileak ihesi datoz bizimodu hobeago baten bila. Gogoratu behar da Lapurdi eta Gipuzko artean 2021eko apirilaz geroztik 9 pertsona zendu direla Bidasoa ibaian. Gainera beste 3 pertsonek bizia galdu zuten 2021eko urrian Ziburun tren batek harrapaturik. Azken bi urtetan, dakizuenez, gutxienez 9 pertsona hil dira. Eta ez da ezer aldatu. Migratzaileek presio onartezina daukate, eta arriskua gero handiagoa da. Azken hilabeteetan hainbat agintari politikok egin bezala mugen irekiera eta zirkulazioaren askatasuna aldarrikatu dute. Zubiak irekitzea aldarrikatzen dugu, behin eta berriro. Kontrolak entzea. Arduradun politikoek ere hori eskatu dute. Hala eskatu zuten urriaren 3an Euro eskualdeko exekutiboak. Urriaren 5an Urkullu lehendakariak eta Etxegarai jaunak izan ziren hemen, zubiak irekitzeko eskatuz. Urriaren 22an Akitaniako Rusat presidenteak ere eskatu zuen. Eta guk, gaur, hitzetik ekintzara pasatzea erabaki dugu. Eta zubi hau ireki dugu, lortu dugu, gehiengo batek eskatzen duena egin dugu. Hemen gauden erakunde eta elkarte guztiak, elkarrekin jarraitzeko konpromisoa hartzen dugu. Muga ireki eta zirkulazio askatasuna guztiontzat. Samusak, kurria eta gisa horretako jakiak Euskal Herrikoak ez badirudite ere, morotzen, Nafarroa berean aurkitu genitzazke. Ikasi lanian ariz ikasten da, nire emazteak badaki egiten. Eta etxema dugu laboratutipi bat egina hortako. Emaztea Reunion uhartekoa izaki eta bertan oso ohikoa denez, Eusko Samus hauek sortu dituzte. Bask geol egiten aldetake, nahastika. Han bada anitz olako, eta zenako ez hemen proposatu, eta merkatuetan bon, ongi joaten da, jendek anitz erosten dute, ordean hola segitzen dugu. Izan ere, egiteko modua handik ekarria bada ere, produktu guztiak. Mozkiginak albada guztiak etxekoa dira, bai, haragia etxekoa, eta legumak sasoinekoak. Tentuko edo bestene biologikoan egirrosten tuko. Elena molikun kurri dut. Hareak jakin, kurri edo kumen edo mazale aniz mota bada. Edo bestene egiten tuko edo jateko prestinak. De la soa u bef u kurri u bef mazale edo hola egiten dugu. Jendek, bon, nautena manatzen dute. Hala ere, arrakasta gehien. Egia da, hor, entzineko merkatuetan, jada, bazirelan samuz haurek izi garri honak direnak. Beraz, emaztarekin, jadanik, unat di nahin zin, erabaki genuen produktu horiek erostea, biziki honak baitira. Eta berriki hiriburuko merkatuan dastatzeko paradaukan badugu ere,
Nun aurki genitzake larraldea etxaldearen produktuak? Bereziki ostile goizetan Donapoloko merkatean, edo bon, udan bestenez eskoin esken gira, biziki lekutan ibiltzen gira. Hainiz lekutan. Zapore ezberdinen maitalentzat eta orotariko sabelentzat, aukera biziki interesgarria. Elgar web dispositiboa aurkeztu du Euskal Elkargoak webguneetan irisgarritasuna ahalbidetzen duen tresna. Zehazki ikusmen arazoak, motrizidade arazoak edota ulermen arazoak dituzten herritarrentzat, herriko etxetako informazioa modu errazakoan lortzeko xedez. Aksesibilitate hortan beti aipatzen ditugu bastimendiak, bideak eta abar, baina bada ere irisgarritasun numerikoa. Errenabeita, webgune horietan, ara, almen urritasunari buruz ahul direnak, behaz, problema da, ez dutela irakurtzen ahal webgune bat. Ziburu izan da herri pilotuetako bat. Eratin egin gure webgunea behitu, alde batetik behelbak behitu, entzatere aksesiblia izaiteko, orain arte ezena, ere bizkuntzetan izaitea, eta irugarrenik eko-ekoiztua izaitea. Ezko batean, alik eta lekurik pixu gutxien ukaitea gure webguneak interneten ez, horrek baki ulako ondorioak ere baituela ingurumenaren aldetik. Aldaketa nabarmena da eta jendearen iritziak onak izaten ari dira. Aldaketa nagusia da zentratzea gauza efikaz batean, hau da erritarrak bere informazioa sekatu behar du erriko etxeko webgunean, atxematen du eta orain erritarrak guztiek atxeman dezakete informazio hori elberrituak izan edo ez. 15 herriren artean mutualizatuta egindako proiektua da eta elkarrekin horrelako ekimenak partekatzea onuragarria dela azpimarratu dute guztiek. Gainera, beste 15 herria da interesatuak daude. Ara, irisgarritasun numerikoari buruz, elgarrekin lan egin behar ginuela, aintzinatu behar ginuela. Eta uste dut hor, herri elkargoko indarra ikusten dugu, zen eta lortu dugu, gure teknikalarieri esker lortu dugu eta orain proposatzen dugu herri guziek hara lan hori. Erna baita herri tipi bat, adibidez berreunta hamar biztanlekoa, orain arte ez zuen webgunerik eta orain ukaiten aldu merkeago ekokonzeptzioa segituz eta irisgarritasunari konforme izanez. Ekokontzeptzioa ere kontuan hartzen duen proiektua da, alegia webguneek eta internetek ere badu eragina kutsadura numerikoa delakoan. Munduko CO2 isurketen 4% ondorioztatzen du interneten erabilpenak, eta webgune soilagoak eginez, bideorik gabe, soilik loturetan aurki daitezke ikusentzuneko materialak. Naiz eta ekoiztua izan, ez du gehiago bideorik, argazki gutxiago du, baina jendeak bazken batean oso webgune gokia etxemaiten du, ikusten du bazken batean ukaitea amarnaka bideo eta animazioa webgune egitxeko webgune batean ez dela ezimesteko zerbait. Eta ikustuta azkenean webgunea simpleagoa dela, elbarritu entzat guztiz irakorgarri, eta gaina bizkuntzetan da. Bai, nitz harindu dugu, pasagira iru gigaotetik megaokte batera, beraz, berakada bizki importante bat, eta gainera itzulpena ekarriz bizkuntzetako webgune bat eraikin eginez. Eliozai aplikazioaren ostean, Elgar web iritsi da orain, elkargoak irisgarritasunean eman nahi dituen aurrera pausoen adibide. Gaubeltza inoiz baino arrakastatsua izan da urten eta hainbat animazio antolatu dituzte iparraldeko herrian hitzetan. Horien artean, Hendaian. Ikusentzuleok Hendaian iraganden gaubeltzaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!